Bai, Fermin eta noiz, hiltzen idia hau. Partizen baten. Osea, ja, bost azte? Hilabete pasatxo. Hilabete eta azte bete? Bai. Osea, denbora asko daka. Tan, kamaretan zen mote da, materoan? Bi azte edo? Kamaretan segun ze piezak. Ze piezak. Txuletak eta bola eta bai, begu faldi eta eurrik eta horrek harina. Harinago. Ama ostan edo piduz. Ja, hamburguesa egiten azteko eta ez horrek aldeak eta txurraskoa da. Eta nola ikusten duzu? Etorkizuna jendeak baloratuko du, ez? Okela ona. Edizio sobre todo edizio bai. Idile asko, ez? Estimatu da, ez? Ez jendeari... Ez da iken, idirik. Eta honen hau tipoko idirik holan, ez da. Honen 1000 kilo bizitzu. Bizirik. Eta kanalian zenbat? Zortzireun da... Zortzireun da laro eta malak kilo. Zortzireun da laro eta malak kilo? Eta ia denak hamburguesak egingo zen dituen jaunenak, ez? Bai, ez da geratzen ez ebe, bakarrik txuleti eta filete bat geratzen dira, ez da txuletak eskatute eure. Zeria, restaurantentzako edo bertako, gernikako jendearen ez dago? Bada, amape bada. Bada, tortia. Txuletak bai, erotitxune behi txuletak erotitxut, deku morrokako katxi deku hor, behi txuletak erotitxut, idi batzuk izena begutxut, eta batzuk momentzagoz. Ero, berton, gente, klientiek, dala berton da bizen klientiek, eta danak txuleta bat, bi, iru, eta alantzik. Eta bestela nola ikusten duzu, Fermin? Lehen sektorea eta Bizkaian inguru hontan Gernikan eta baserritaren etorkizuna? Bueno, baserritaren etorkizuna ez da ondo. Ez da ondo, okela asuntoa kanpotea doro dana, eta prezizuak, gaur egunien okela honaitie bat iru kostatzen da. Orduen kobreen bide. Eta kanpotea dozen prezizuak izizu konpetidu, ez bada kalidadie. Horrega izizu konpetidu. Baina, azken baten, kalidadie, jente asko dago, kalidadie apresiatzen duguna eta kalidadie gu duguna. Orduen, haizekaz klientikaz bizi bihu. Eta jende etortzen da, jende Gernikakoa, Tengurukoa eta Bilbokoa eta jende etortzen da. Danetik etortzen da. Danetik etortzen da eta... Osea, aukera bakarra, kalidadean apustu egitea. Bai, aukera bakarra. Gure sisteman kalidadi da... Eta lehen ibiltzen zinean baserritara eta behiak eta erosten, eta baldin badu eta erosiko dizkizi inguruko... Banak erosten du, baina, karo, oin egon ez dago. Ez dago apenas ja. Gero baserritara dauzen ape, gura du, zin gizendu barik, terrenoa garbitzeko dekezigoa gara batzu, haren txalak, geuk erosten du. Zuek erosi eta gero zuek gizendu. Zuek gizendu parezi. Orduen, betide alimentazioa bedanatek eleziguala, kalidadi mantenitzen. Oso ondo. Nik hartu ditut, hamburguesak. Baina alare Euskal Herrian zenbat daukagun ikasteko marketingari buruz, eta gero kaldetu jendeari Euskal Herrian idirik ez dago, eta ez dago, eta ez dakiz eta hortan Galiziarrak eta nola egiten dituzten... Ez dakit, hemen hiltzen digin ilizitzen aukela asko, karnazeriz eta nola karnazeriz egiten saldu gitxin. Zonek restauranak eta honek erosten zuen. Beraiek zuzenean erosi, ez? Zuzenean erosten. Eta orduen... Ez da, gure modu, guk hemen klientika bizi gara, baina dauzu karnazeria zo idizi egiten duen, baina restauranak dauz... Ja, zuzenean berari emateko, ez? Directamente, ja. Osea, idi bat karniziretik pasatzea oso neko arraroa da, edo neko arraroa da. Raro da. Bas ondo, Fermin. Eta eskarrik asko. Ez da segatik. Hemen, gure egunen itxezuelo bidire eta